Ojo el Kristo, hotxe presona bat Hawaiian alkandurarekin. Ze gertatzen da herri ondan beroarekin. Kaixo, egun hon. Zelan, ni Mikel zu. Txemi. Txemi, mutaskotarako. Txemi, abizena? Abizena, asaz. Asaz. Ikusi dut Hawaiiano alkandura eder hori eta esan dut. Ensaio batetik nator. Bai, talde baten nabil. Talde depuzu. Bai. Bueno, normalean ero baten do, kontzertuetarako. Karo. Bai, nonre beste restrizioak azeta, kontzerturik ezin emon. Ero baten do, azalako alkondoreak ensaiotarako be. Arrazoi. Eta ze taldea da, Txemi? Susterbacks. Susterbacks. Zer bai, izen ingelesa edo alemaniarra edo? Bueno, dirudi ingelesa dala, baina izitez euskerati dator, Susterbakotik. Susterbako, zeiz polita. Bai, sustraia, eta bako, barik, ganora bako moduko gauza da. Bai, polita, ikasi dugu ere, erritxek inferno den, hemen txemiri esker. Alkandorarekin segiten dezuet, kumbia edo... Ez, egiten dugu punk, gitxi gora bera punk egiten dugu, bueno, hauze ni elegante nahi zen ez. Elegantea, tipoa. Bai, bueno, gaur kasualidades, taldeko batek, beste batek arri oste, da gura oso itxiko, txut. Bueno, netzat hori bat hau jastea egia zen, txemi. Bai, bueno, ojo al Kristo hemen txeuga hon. Gozo-gozoa da, Primeran, bueno, Txemi, gaur egun beroa daukagu eta. Primeran, Txemi, hori bat, hemen txezure taldeko alkondara bajartzea. Bai, ederto. Kauen soz, elegante asko. Zu, ugautarra zara. Bueno, ontxe bai. Daroa da xamentxe amaus bat urte, izitez galdakostarra nahi. Izitez galdakostarra. Bai. Pero bueno, ya bizitza guztia hemen egiten dut. Hementxe erraz, lehenengo egunean tabernatan sartu, rondo bat atara, eta ja lagunakin. Pinpan, oixe, gora guazkatu. Txemi, eta gauza bat galdetzea bani, Juan. Hemen piperpote batekin soaz edo gindilak edo zer dira, hoek? Bai, hauek indabetarako. Indabetarako. Asko guzteteak indabak. Indabak asko gustatzen zaizkizue. Bai, kalderoak eta prestatzen dugu. Ojo, kaldero. Esan didate, ugaotarrak kaldero deitzen diotela, kaldero. Bai, olantxe da. Ai, badios, eta hori zergatik, Txemi, zu badakizu? Ez, pues hamentxe indabak kalderetan prestetan salako. Eta ikusite bai, kaldero baten estatua bat edo hortxe kalean. Bai, izitez armarrian be agertzen da kalderoa. Bai, hamentxe oso famatu da kalderoa. Kalderoa, beraz, kalderoaren misterio hori pizkat argitu dugu. Gure badutxu ez, hordeko zindabak, gure badutxu erakutsiko da. Vale, primera, venga, guazen ba, Txemi, venga. Ojo al Kristo, Txemi, zerrakon prepatuta hemen. Gaur jango dugu hau zela zei, asko, izitez, ugauko jaietan azkenengo egunean, beti astelena dala, egun horretan, herri osoak jaten deuzin. Bale. Hori segunetan da, Txemi? Iraian lehenengo amabostaldian. Lehenengo amabostaldian, indaba da errekoia. Horixe. Ez kristolango lapikoak, eta hor prestetan dugu, 300 piku pertsonintzako. Indabak, hausek mortxile, odolestea, bueno, mortxile eta odolestea gauza era. Urdaie... Sakramentu guztiekin. Horregatik zarete kalderoak. Bueno, izitez kalderoak, izitez bagara, bere egunean alako putxeroetan ez. Egiten zaren kaldero baten. Da gure bauzu erakutsiko txuz, alako kalderoa zelakoa da. Agertzen dana armarrian. Ungako armarrian? Bueno, segura, zu bilatukot. Hau zure telefonua da. Bai, izitez, hau nire telefonua. Mikrotelefono, oso polita, Bai, guazan, matalako gauzak eta guztetan. Hori da, hementxe agertzen da ugauko armarria. Hori da, eta hementxe agertzen da gaztelu eta ondoan lapikoa, kalderoa, kaldero historikoa. Ojo de Kristo. Ondinoko alakoak egon badauz. Bai. Nik ezagutzen dudan azkena, 1848koa mantentzen da. 1848koa. Ekarriko txutuntxe bertan. Bale. Impresionantea, hementxe Txemiren eskurtik ezagutuko dugu ugauko armarriko kaldero historikoa. Adiós, ojo al Kristo. Irazuleku eta kontuz Kriston pisu edeko. Hemen berotasunata dana. Ojo, kalderoa. Hementxe egiten ziren. Indabak, bere egunean. Indabak originalak hemen egiten ziren. Hemen armarrian agertzen dena kaldero historikoa. Ugauko paleo kalderoa. Gauza bat konfesatuko dizut. Hau da, 8 urtetan armarri 100 ikusi ditut eta Euskal Herriko fundamentu gehien duen armarria, ugaukoa. Kaldero batekin. Eta ez, Flores de Lis eta monarkia frantesa eta oitako gauzekin. Eta indaba beterik, askoz be fundamentu handia. Arrazoi, Txemi, arrazoi. Eta bueno, fundamentua hemen atzean dago, Honi, haze usaila dakaten indaba hauek, Zerbitzuko nahi zure baimenarekin. Primeran. Bueno, sakramentu badauko hemen, Txemik ekarri duna gindilak, eta bueno, hemen txegoaz, pixka bat, ugauko indaba famatuak, probatzera, kategoria. Nik zerbitzatu dira, notxun bai, Lasai, hortako gaude eta, Txemi. Bale, dertu. Ardaba ez duzu ekarri. Normalean kanpoti datorrena ekarri behar da. Hori da, ardua, eske, karo. Infraganti erratatu duzu. Eta, bueno, hau jandakoan ardua nire kontu, bale, Txemi? Gindillarik? Noski, guazen ba. Olantxe. Hori da. Ea, ruleta rusan, ostia, un dia, tokatu zeizu, Oso ondo. Bai, ea, pikatzen duen edo ez.
Un dia kondo, ez dakit indabak zelan egongo diren. Zugate, txemi, eskarrik asko eta gora txemi eta gora ugao. Bueno, flipantea, Ugaora etorri eta ezagutu ditudan bi pertsonak, Joseba eta Txemi, manga motzarekin. Nire bai, gora Ugao tropical, joer. Hemen da gau. Manga motzaren kofradia, bai jauna. Bueno, ikusi deu, Txemi eskarrik asko, holako indaba gozoak preparatzeagatik. Egia esan, deskubritu bet, Txemiri esker, Ugaotarrei zergatik deitzen dizueten kalderoak. Lapiko edo kaldero historiko horrengatik. Ez de jakeneiz zergatik Arrigorriagakoi deitzen dieten pajeroak. Hortxe utziko deo asunto. Eskarrik asko. Bueno... Txemiri esker zaigu ezer falta, indabak egiteko. Dauzkau sakramentua, dauzkau piperrak, dauzkau solomoa, dauzkau lapikoa, eta Txemire bai, derako Txemi asa, importantea indabentzat, bai jauna. Eta komentatu gu pixka bat Ugaoko armarriari buruz dela Euskal Herriko armarririk ederrena, zergatik fundamentuzkoa dalako, ez azkalako txorrada, azkalako lapikoa. Baina gauza bat falta zaio, ikusi dezagon armarri originala nolakoa den. Hementxe daukau Ugaoko armarri originala. Ze falta zaio, banik hause gehituko nioke. Manga motzako alkandora, eskarrik asko!